Jon, ostiralero moduan gaur partidua. Bai, hori da, gaur partidua. Hemen ipintzako ikastetxeko aretuan biltzen gea, astero ostiralero neguan udan eta udaberri urte guztian, eta baina hori, itzordua gau 4:00 gaztiekin futbolian jolasteko eta horra guaz. Hemen daude batez Bergaran bizi dianak eta asko jatorri ezberdinetakoak, baina Bolivia, Brasil, Senegal, Pakistan, danak baloian bueltan elkartzen dira eta horrek niretzako behintzat puntu oso polita ematio topaleku oneri eta nik pentsatzen dut dela integrazioan, gizarte integrazioan hauek Bergaran integratzeko eta Bergara behaiengan integratzeko topaleku polit bat. Markel, ja urte batzuk hemen ostiraletan futbolian jokatzen. Zer emoten dutzu zuri futbolak, zer emoten dutzu zuri ostiraleroko itzorduenek? Ilusioa, lagunak egitea eta gauza asko futbola egitea eta gauza horiek. Noiztik futbolian jokatzen eta zergatik futbola? Futbola asko gustatzen gatelako, nera nahi adibidez pelota gisa da eta neri pelota eta depore guztia gustatzen baina futbola gehiena da. Eta zelan neskak eta apuntatzeko deportietan ez mutila bakarrik futbola, ez neskabe bai aldu jolastu futbolian, eskubaloian, danetik. Orduan, ni eurixia, elurra, itxagon guztixetan, ni futbolan jolasten dut. Jendia ezagutzea eta azkenean zaharra bat dira ni baino, eta nik 17 urtekin jolasten dut jendia 40 eta piko egin, eta azkenean horrek emozioa itxera. Sí, llevo ya 5 o 6 años viniendo, pues llegué de Brasil con 16 años, cumplí los 16 aquí y bueno, pues chico nuevo de Brasil, el idioma y tal, y bueno, el fútbol de los viernes fue como una vía de escape para integrarme con los de aquí y pasármelo bien, porque al final el fútbol en Brasil y aquí yo creo que se vive igual. Hemen pare bat urte, bastante ondo, gentiakin da, ikustezu ze jente da kanpoko brasileñua, argentinua, marroki, euskaldunak, danetik pixka do, ikustezu, ze maila do, hori da. Da hori politxa, pixkat, futbolaren bueltan jente leku diferentetatik etorri den jentia batzia. Hori da, asuntua da hemen pixka ondo pasatzia, lagun artean. Sí, todo empezó hace 7, 8 años, nos juntábamos los viernes a las tardes y bueno, hoy en día ya después de tanto tiempo ahora somos más integrantes en el grupo y empezó como una pachanga y hoy en día pues sigue siendo una pachanga pero todavía más apasionante y le ponemos muchas ganas y espero que se prolongue para muchos años más. Bergaran nik ikusteten horrez da jatorri ezberdin mordo batetako jendia agertzen dela, adin ezberdinetakoak, eta niretzako nahi arro sentiaraztea da hori, nola kanpotik, leku oso ezberdinetatik etorri dian gaztiak, ostiraleroak topaleku bat horre, beste jende batekin egoteko, alkartzeko, parraiteko, kirolaiteko, eta gero hortikan ateatzen dira, normalean ate izan dira dizkietasun harremanak, eta ni horrekin geratzen naiz. Baloiaz aparte, badagoela beste zentzu bat ere honek. Amistad y deportividad. Ezitzaiaga hemen Bergarako udalian eta, hain dela 7-8 urte hasi ginen hemen ostiraletan futbolaz baliatzen gaztiekin alkartzeko eta ordutikan etenik gabe jarraitu dugu. Eta negua gogorra izan bada ere hor jarraitu dugu ostiralero.
Lagun bate esan zian, dela 2 urte esan da, ez dela 2 urte terdi holoko zea, eta etorri ditzen, da, bueno, bastante, ja, Jonekin, da, bastante, bai, bere Osabare Realeko entrenadoria zan, Alberto Ormatxea, da, bueno, hortikan, pixka, zigintzen, hoxe, pixka, gizentzeatikan, pixka, ejerzizio pixka, da hori da, pixka, hori da. Noia 4 urte eta piku honekin jolasten da, neska bakarra naiz jolasten. Futbola ikustia, ala praktikatzia? Bi gauza horiek. Real salia ikusten zaitugu zarela? Bai, a tope. Anoetara joaten dan horietakoa? Bai, partio guztiak. Jon, komentau apur bate ostiraletako partido bene dinamika zein izeten da? Zelan sortzen dituzuen taldiak, zenbat lagun egoten zareten? Bai. Bueno, esan bezala urte guztian egoten geha, ostiralero eta, bueno, imagina ulegezu, urtarrian nioa lamabi bat elkartzen geha, baina uda berrixat hau dan, 25, 30. Eta más o menos nik hartzeta ardura regulatzeko ekipoak eta, bueno, bat ematekin behar dualako, baina pixat orekatuak izaten saiatzen geha, 3 ekipotan antolatzen geha eta, bueno, pare bat orduan egoten geha. Hemen ez da baraurik, hemen ez da honik ez txarrik, gauza da, hemen mundu guztiak aukera jolasteko nahi duan guztiak, bakarrik minimoak alkarra errespetau eta pixkat kontrolau parte hori. Hola antolatzen geha, 4:30 bostetan alkartzen geha eta neguan motzo eta udan zazpiterria 8. Interesantia izango da, ezta? Beste leku batzutatik etorri den jentia esautzia, euren esperientziak partekatzia eta pixkat futbola erabiltzia hortarako. Bai, azkenean ikusten dozu nola jolaste duten pertsona diferentiak beste toki batzutik etorri dianak eta hori. Azkenean esperientzia berdiak dira. Eta topikoa da, ala bakoitzan jaioterrixak pixkat erakusten dau bere jokatzeko moduan. Hau da, brasildar bat etortzen baldin bada igertzen jako kantxan brasildarra dala, ala ez. Bueno, batui bai, beste batui ez, brasildarrak izaten dien, asko aguantaten dute kanpoan eta holako gauza, baina ez dela kanbio asko dira ikusten. Dano batera jokatzen dugu, ez dago hemen machismo ni nada de contrario lako zehose, baina animatzeko jendia etortzen ondo pasatzeko momentuak eta igoteko. Eta askotan badaukagu estereotipo hori, ez? Igual beste herrialde batzutatik etortzen da jentia gu baino machistauak izen behar diela eta hauxe da adibide garbisa akaso batxarto gabitzela, ez da? Bai, porque hemen da kanpotarrak, bergarakoak, elgetakoak, antzolakoak eta batera galitze. Aficionados y a pasar bien y a reírnos un rato y ya está. Lluvia, sol, nieve también hemos jugado y bueno, y al final cuando quieres pues no hay problema. Neri bajat, eurisa, hotza hitxean, azkenean futbola, gustabitzen bagatu, eurisakin jokatu inbiozu, bestea esan alda ejatula gustatzen futbola. Me gusta jugar al fútbol y hay unos amigos, conversaciones y así entrenamos mucho y así un día jugamos una vez el partido. Zu eta oker espaldi manabila asmoa bada, ipintzako torneorako taldetxo bate ataratzia, zeu tartian okiko zaitxugu, ero animauko zara? Bai, ni eta neska batzu be animauko gena neban, bai. Ostiralero jokatzen dituzuen partidu honeik gainera inguan balixo haundisa daukie. Aste gutxi barru hasiko dabien udako futbol torneo hortan parte hartzeko ilusioz deselako gaztiak. Bai, aurtena la plantau deu. Guk ohiturak hau hemen zelaian, asfaltuan futbolen jolasteko, baina gero udalak, kirol departamentua aldatzen diu zelaia, eta hauek estimatzeut ere futbol zelaian jolastea. Eta aurten ikustaten matiala kondizioak helduen hemen ipintzako futbol txapelketan parte hartzeko eta, oraindik ez da segurua, baina saiau ingo geha eta motivazioa. Alkartzeko eta futbolien jolasteko motivazio handia txapelketa hori. Baida egia, adibidez Gabonetan,
aste santuan eta igual alkar edo ondoko herriko laguntaldien kontra eta jolasten dugu ere belar artifizialian, baina hau izango zen beste puntito bat. Eta bueno, talde monduen nola erantzuten dugun, baina ilusio horrekin. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I fix myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for cops give a damn about a Negro. Pull a trigger, killing, he's a hero. Get it back to the kids who the hell cares. One less hungry mouth on the welfare. First ship them, don't let them deal with brothers. Give them guns, step back, watch them kill each other. Lehentasuna mutiak eta neskak, simplia izatea, politxa izatea, merkia izatea ere ez. Merkia, politxo eta behar dugu bi koloretan baita ere, atezainana bat eta bestia zelaiko jokalariena. Eta zenbakixak bai, txapelketak ezagala eskatzen du. Izenak ez du jarriko, hor garezti izango zen. Eta gaina izenak gero berriz nahi badu erabili urrengo urtean, beste batzukin izenaiak entzen dizu aukera hori. Hemen pagina honetan, gaine kamiseta ekologikoa dira, orduan hemen bileuko ditugu. Hogei bat, hemen, Zenbat lagun egun zarete txapelketan guztira taldean? Gu normalean futbolean 30 bat juntatzen gara, baina karo, 30 tope, baina 18 nesan txapelketan dena jolasteko eta neurri honean 18 junteko, eta bain nola egiten da, Dena dela zuek normalian pintzako kantxan ibiltzen zarete, hau futbol amaika da? Hau futbol amaika, txapelketa guk hori futbol areto futbolean nola jolasten dugu, baina txapelketa antolatzen bergaran futbol amaika da, gutxienez 17 urte uki behar dira, 17 uste, bai, eta hortik aurrerakoa, hori da, eta guk ekipu ere alakau. Atzalde honi durre? Aileago dia baloi horreik? Bai, iritsi dira. Hemen pustu gabe, baina aileago dia. Baloi berezitza die? Bai, bidezko merkataritzako baloia dira. Bentsate baloia josten ibili dirane bai gizon da emakumea, aldintza duinetan egon direla bermatzen duten baloia dira. Gurik Emausetik ezagutu genitun mungi aldean ere erabiltzen dituztelako, eta horiek kontatu ditugutenatik Inglaterran ekiporen batekela izenen handiko ekiporen batek erabiltzen omendu edo zerbait, baina ez dira oso ezagunak. Eta horregantzian Bergarako talde handi bat epe bai, pintzako txapelketa honetan parte hartuko dauen lagun kuadrilla batek zela, inozu bat proiektu txiki honekin? Bai, horre Jon ezagutze dena, eskale zitzaile bezala, guk Emausetik Bergarako udalakin badegu harremana, gizarte saiakin edo, Maialen teknikariekin da Jonekin, kontatu ziguten nola ostiraletan batzen diran futbolan aitzakian hainbat kide, eta ikusi genuen behaiei nolabait errekonozimendu bat emateko aukera genula, parte hartze hortatik horri ere balioa emanez, eta hola baloien aukera. Mutilak, chavales, camisetas! Portero. Y el 8. Kamisetak ailegau diez, ia poliki forma hartzen da bilau. Bai, beste pauso bat, ja hori. Ingendun eskaera eta ailegau dia eta ikusi duzu. Bagoitzaren numerua nahi zuela eta gero txapelketak aurrazten da, guk ez du jolasten gaur, baina geraugea ikustea juteko eta pixka eta porque urduritasun horrekin gabiltza zen maila da eta guk zen maila maleik egon, eta hemengo batzu geraugea hori ikustea juteko. Ezberdin ezengo da, ezta? Hemen kantxa hontan jokatu edo futbol amaikan jokatu? Oso ezberdin, nik uste hemen hori lehengo gunean aipatu genuen bat atoz munduko leku ezberdinetako jendeak, batez ere hauek kalean ibili da futbolean. Orduan horre futbol amaikan pentsatzet oso ezberdina dela.
Alkarrekin jolasten du urtean zehar, baina, bueno, hau beste gauzat izango da. Liguilla, creo. Logramos la cara más. Jon, hainbat jokalarikin erronka politxa dauketzu ez, Ramadanian murgiluta gaz bete-betean. Bai, hori, oin dela 10 bat egun hasi zian. Eta, bueno, danetik eukideu, batzuk esan diutena nahi dutenak ez jolastu, baina beste 4 o 5 Ramadanian jolastu ingo dute. Nahioko dutela, egun hortan bero hundirik ezitia, baina ez, jolasteko prest, eta, bueno, esatezu, hori da, alde batetik behaien erlijioagatik Ramadana egiteko sakrifizio hori, eta bestetik futbola eta lagun artean ibiltzeko ere gogo hori nola uztartzen dituen, ez? Atentzio baitzen nahi ere. Bueno, llegau da ordua, zer, zeitzura? Bueno, bestiak ona dira, dauke jokalera isakonak, lehenko ekipokuak eta bigarren ekipoko bergarakoak, eta ona dira, orduan. Reto bat, gehiago. Importantia izango da, ezta, ondo hastia txapelketia. Bai. Sobre todo lehenko partidua egaldintetako, 0 punto dira zen nahi bai. Ze itxura hartzen dut zegoen nahi? Bueno, a ber, azteko asmo da badeu, nola aztegean. Lehenko partidu bat, a ber nola aztegean, mutila bastante zauzkegu, eta... Zuek areto futbolian ibiltzero itxuta zase, hau beste kontua da. Bai, hori bai, baina, bueno, han kanpo txikixen eta gero asfaltuan da ez da berdina. Hau bastante luzia arade bai, eta dana bai, hori da. Bado hor zea, bastante zea aldapa. ¿Partido de debut? ¿Hay nervios o cómo vemos? Bueno, un poquito sí, porque pues llevo mucho tiempo sin jugar. Suelo jugar ahí sin más, de pachangueo y eso, un poco de nervios sí hay. Muchas ganas. Bueno, entusiasmados. A ver espero que terminemos bien y un buen resultado. Sí, ya esto es otro nivel, esto ya no es pachanga, esto ya es más competitivo. Espero que hagamos un buen torneo. ¿Cuánto tiempo sin jugar en un campo grande? Nada, un mes como mucho. Yo tenía un equipo, estoy federado y un mes como mucho. Si no, yo estoy acostumbrado. Aquí muchos no juegan en fútbol 11, juegan en fútbol 7, en fútbol sala y no es lo mismo para ellos. O sea, mantener la posición hoy será importante. Muy importante, sí, porque si no, te puedes cansar muy rápido y encima con unos rivales tan rápidos seguramente que... 2 partes de 25 minutos, esto se puede hacer largo. Con este calor, luego tenemos ahí una piscina, se puede ir en un momento. Bueno, a ver si ganamos. Esperamos que sea un buen partido, sin dificultades, nada. Que haya buen fútbol. Os conocéis mucho, jugáis mucho juntos, pero no en campos grandes. No, nunca en el fútbol sí, pero aquí nunca. Es la primera vez que jugamos juntos a ver. ¿Pero bonito o qué? Claro. ¿Que hayáis sacado equipo? Está bien, está bien. Bueno, Jon, azte da hau. Bai, azte joa. Bero galanta gauna. Hori erronketako bat izango da, ezta? Bai, baina bueno, gutxieneko hori izango. Zen berua pasauko, baina bueno, hori. Aberre ondo jartzen gean, eta gure artean ondo jarduten gean, eta hori, aldanik eta gehixen hobetuen ibili, o aldan hain. Eta gan horaz, kirolegian eta gure artean ondo ibili, eta bestiekin ere ondo konpontzen. Zeure arduria, entrenatzaile lanak itxeakin batera, bueno, berdegunean ikusten zaitxugu. Bai, ni behar jolazte azkenean, eta bueno, saioko nahi, erdi mina egin abian, eta ez daite jolastu ahal izango dute, baina saiago ingo naiz. Urte guztian niltzea hor futbol txikitxan, eta nik uste eta erronka polita lan ontzako. Eta gero hori, ikasten badu pixka gure artean ondo konpontzen eta ondo arreglatzen kanpuan eta gure relazioetan, zoragarri. Baina bai, polita. Urte guztian hor pasauta ero jolasten, hau premio bat.
lehenengo zatean oso berdinduta onda, bigarrengoan, beraiek dominatu dute, emate zuen denbora guztian gola sartzeko aukera sakatela, baina ez zuten sartzen, eta azkenean suerte txarra eduki dut, eta jokaldi garo baten gola sartu dute. Pues por empezar un poco difícil, pero bueno, supongo que al pasar los partidos iremos mejorando. Lo más duro, lo que ha durado el partido, se nota. En segunda parte el equipo ha venido un poco Lo más duro es jugar ahí y luego jugar aquí. Eso es duro. Bueno, Jon, pelena galdu, baina lehiatu inozue. Bai, azkeneko minutuan horre ematen mina. Baina, bueno, eta bain beti futboleko hau beti da, ez? Dana hobetu alzan, horrela inberzan, pasako zagu. Ondo, gusta. Bueno, baina hau ez da partidu bat, hau txapelketa bada. Bai, txapelketa ez, oso ondo. Mendi 5 minutu dana pozik ongo da. Ez da. Ondo, junda. Dana jolastu deu, nik ez deten egingo da onak eta txarrak olago divizio horik eta hemen dana jolasten deu. Eta, bueno, pasatzen gauzak, eskeneko minutuan, esketatzen sartu eta... Hori da futbola. Hori da futbola, hori da kirola eta hori da dana. Baina ondo, guzti egilea. Nik uste pozik, guain dela urte batzuk hartu den parte, eta urte uste ganora zibilea. Pasako zago, mala letxea pasako zago. Nando, ¿Qué tal ha ido? Bien, un poco indignado por la tarjeta, pero bueno, supongo que es cosa del partido y bueno, por ser el primer partido, la diferencia del campo y tal, yo doy una valoración buena del equipo. Porque habéis perdido, pero el equipo ha competido, que no es fácil. Eso es, hemos competido mano a mano y bueno, hemos estado bastante bien, la verdad. La siguiente más y mejor. Eso es. Vale, va. Vaya,